eguerdion edo, ja aspertuta egon gozate, goiz oso hemen entzun gauzak, eta ni saiatuko naiz oso labur, lehenengo, mila esker gonbidapenagatik, eta eskatu zidatenean etortzeko pixka bat web 2.0 eta euskara eta horrelako kontuak hitz egitera horri buruz, santziaten nire esperientzia pixka kontatzeko. Ez dakit ez zautuko ezuen gure web horria euskaljakintza.com horria eta proiektua eta bar. Nik uste dut oso lotuta daula Arantxako Entxe esan digun guztiarekin. Askotan, ibiligea irakasleok, ez dakiz zer jartzen dela modan eta hori egin behar daukeula. Ez dakiz zer egin behar dela eta korrika denak horrelako gauzak egitea. Eta nik susmoa daukat, pixka bat web 2.0 mundu honekin hori gertatu dela. Derrepente hasi ginen denak, eta benga, denak bloga egitera, baina zertarako, eta igualtzaio denak blogak egitera. Eta eromodun ikastaroak, eta hemen bat baino gehiago ibiliko zineten ikastaroak egiten, blogak, bestea, eta bar. Nik ondoko izuet, pixka nire esperientzia eta gero jaitzengo deu zer egin daiteken edo nola sustatu edo galdera balin bada web 2.0 kia laguntzen duen edo euskara sustatzeko izan behar da erantzuna guk aprobetxatu behar dugula web 2.0 hori eduki guztiak euskaraz plazaratzeko. Adibidez, gu hasi ginenean, oain dela 7 urte, oandik enetzan hitz egiten hainbeste web 2.0 dala eta ez dala eta ezer. Eta ni hasi nintzen egiesateko ikasleak oso desmotibatuta ikusten nituelako, euskal hizkuntza eta literatura irakasgaia ematen nuen bigarren batxilergoan, eta demagustin juten ginen testu liburua badakizue, arkaitzkan orduan hasitazion idazten da liburu bat zeuken. Eta gero handiken 10 urtera ematen un liburu berdine eta arkaitzkano jarraitzen zuen liburu bakarra izaten. Hori da diferentzia ez, eta esaten honik. Hemen ez da zerbait falta da hemen ez. Eta orduan nik nahi nuena da nire ikasleak motibatu, ikasle aktiboak izan zitezen lortu, klaseak, autonomia sustatu, horrelako gauza guztiak ez. Errexi esaten dienak, baina gero dakigu egunero horri biltzen geanak gelan, ez dira hain errexak ez. Eta batez ere nahi nuen euskararekiko jarrera aktiboa izatea ikasleek, partekatzea, eta egiten genuena sareratzea. Baina hori esatea oain dela 7 urte, agian oain esatea errexiagoa da, eta komatzen artean edo esango nuke, baina oain dela 7 urte desente zaila zen. Eta hausnarketa sakon baten ondoren, erabaki nuen guk Euskal Jakintza bloga egingo genuela, baina ez zala bakarrik teknologia berriak eta horri etekin ateratzeko. Hori ere bai, baina batez ere, lanketaren ikuspegia ikasleak aldatzeko beraien lan egiteko modua, ikasketa enfokatzeko modua. Eta orduan, erabaki nuena garai hartan izan zen nire ikastolako ikate taldearekin, ze ezakit guatuko zaten edo zuetako batzuk ezagutuko ezuen, baina hasi ginen ikateroak deitzen zen blog batekin, eta 3 irakasle hasi ginen plazaratzen sarean eta topatzen genituen gauza interesgarriak, beste herrialde batzuetako ereduak eta horrelako kontuak euskaratzen, edo euskaraz jartzen, edo aplikatzen eta horrelako kontuak. Eta orduan, nik erabaki nuen, bloga ezagutzen nuen tresna bezala, eta hori erabiliko nuela, baina erabiliko nuela batez ere lanketaren ikuspegi aldatzeko. Nik nahi nuen nire ikasleak edukiak sortzea, eta eduki horiek beste eskura ipintzea. Orduan, nik deskubritu nuena izan zen, web 2.0 ematen duela horretarako aukera. Guk egiten balin badugu idazlan bat gelan, eta idazlan hori niretzat geratzen balin bada, edo nik bueltatzen balin badio zuzenduta eta bar, gela esparruan geratzen da hori guztia. Baina web 2.0 tresnak erabiliz, eta oan normaltasun oso zitzin daiteke agian, blogak, wikiak eta horrelako kontuak, edozein lan plazara daiteke, zuzenduta balin badau, eta izan daiteke eredu beste batzuentzat, edo izan daiteke beste ikasle txikiago batzuk erabiltzeko, edo izan daiteke irakasleek bere jardunean erabiltzeko beste edozer gauzetarako. Eta orduan, web 2.0 hori eskintzen du. Arantzak esan duen bezala, zuzea protagonista, zuk dezakezu. Ez dago aitzakirik eskola txikia handia izan, ze kontu da doaineko baliabideak direla, eta klik batera ditugula, eta oso erabil errazak direla.
Eta zuk esan gezu, bai, errez esaten da erabilerrezak, baina bai, jarrita daude, justu oso modu errazean lanean jarri ahal izateko. Eta orduan, horiek denak eukita, eta gero, enaiz hasiko baino ikaskuntza, irakaskuntza prozesua ulertzeko ere modua aldatu nahi nuenik, hau izango litzateke pixka bat, Web 2.0 eskaintzen dizkigun gauza guztik. Zuek bideo bat egin nahi dezuela? Badago tresnaren bat bideo bat egiteko. Nahi dezuela audioa grabatu? Egongo da tresna bat audioa grabatzeko, komiki bat egiteko, denbora lerro bat egiteko, adibidez idazleen informazioa eman beharren modu zakarragoan egin daiteke denbora lerro bat, ikusi asko ez bisualago izan daiteke, eman idazle horien azalak liburuenak, informazioa, esteka jarri, argazkiak, askoz ere gure ikaslentzat, gaur egungo ikaslentzat, eta badakigun nola ze inputa jasotzen dituzten ikasleak gaur egun, oso kuriosoa da, eskolara sartzen diren unean, hori dena amaitzen dela ia gehienetan, eta bueltatzen direla ez dakin nungo, edo bueltatzen gerala ez dakin noizko eredura. Eta bitarten, kanpoan dena dago teknologiaz beteta. Ordu nik badakit hori esaten detenen batzuk esaten diatela, baina guain zer esaten naizia, guain dena teknologia eta hori eta jendea kontran jartzen da, eta esaten ez, bakarrik esaten nahi naizena eskolak izan ditezela errealitatearen, kanpokoaren ispilu. Eta orduan guk daukagu bi kontu egiteko. Bata da, ez ikusiaren egitea eta beste alde batea begiratzea, eta egingo dizkigute edukiak, etxoin ingo dut, egin arte, egie da, gu ohituta gaudela beti gure testu liburuak, erantzunak eta hori guztia. Eta hori oso zaila da aldatzea egun batetik bestera. Hori deno dakigu eta zenbat kostatzen zaigun, nik askotan erabilizan ditut liburuk bai erantzunak zituztelako eta erresagoa zalako niretzako grazia prestatzea eta horrelako kontuak. Eta guain daukeu, errealitate bat, gure ikasleek teknologizatuta daude beste edozein erumutan, eskolan ez daukagu hori, baina ez daukagu hori ez ikaslengatik, batez ere gugatik. Eta orduan, gure aukera da, ordaun guztia hartzea, gure mesederako, eta batez ere, gaiari dagokionez, euskararen mesederako, ez da? Orduan, nik bueltatuz pixka bat utzi nuen testu liburu alde batera, erabaki nuen fuera, testu liburua zerrez, eta guk geuk sortuko dugu gure testu liburua urtero. Hau da, gure garai hartan juten ginen ordenagailu geletara, euskarak zituen 3 orduan, asteko 3 orduetan, eta gaur egun, ikusten dezuen bezala, bakoitzak bere ordenagailua dauke, 5. eta 6. mailan, eta hori daukezuen bezala, ez da? Eta orduan hasi ginen, adibidez, gramatika errepasatu behar dugula, guk sortuko ditugu ariketa horiek. Orduan, aprendizai asko ez ere esanguratsuagoa da, ze prozesua da, zuk pentsa barra aukezula, esaldia, gramatikalki, ondo dagoena, erantzuna eman gero idena nik zuzenduta eta hori, eta orduan guk egindako lana, edo bikote batek egindako lana, edo talde batek egindako lana, idea zan hori behin zuzenduta, gure webgunean jartzea eta bestek erabiltzea. Horrela zinen idazten dena, idazlanak egin behar genituela, zinen idazlanak norbeak gustuko zuen gai aukeratu, esteka jarri, irudia, nik kontatzen nintzen askoz ere informazio gehiago lortzen zutela, klaseko idazlan normal batean baino, eskuineko bloga genukenetik, Euskal Barre erabiltzen genuen, gero erabiltzen genituen, horko atxotitza jartzen izkien eskuinean, edo orderakadak saiesteko zer, edo atxek letra dun guztik, baina dena klik batera oso errez idazten hasteko. Eta orduan, hasi ginen baita ere, alorrez berdinak jorratzen, gure euskal hizkuntza eta literatura izanik, batez ere, elkarrizketa lantzen, sartzen da kurrikulumean, elkarrizketa lantzarena. Baina izan beharren zerbait teorikoa, zerbait horrela egindakoa, joan zaitezte, hortik zehar, eta hasi elkarrizketak egiten, baina elkarrizketa horiek izan behar dute norbait
presentzian guk ordenagailu bitartez egiten genuenez, presentzia digitala duen norbaiti egin behar diozu, eta nire ez usterako, sizien egiten, hori, Bernardo Atxagari egingo dio, lortzen bali badezu, eta horrela, sukaldari, politikari, iaz, Arzaius, Markel Olano, Aralarreko, Ezenarro, ezakit, politika baita, ni harrituta gehitzen itzen, 17-18 urteko ikaslek, ze fundamentukin, gauza bea prestatzea elkarrizketa bat niri emateko, edo benetan pertsonaia bat elkarrizketatzeko. Errealeko futbolariak, abeslariak, pila bat, ez? Eta gero, horrekin ikusten nuen, ez bakarrik euskararen lanketa, aizen, baizik eskolako lau paretetatik ateratzen ziren, askotan igual trenarekin arazoak, abixatzeko, beste mila kontu hezkuntzan gaudenak, badakigunak oso importanteak direla kurrikuluma bezain beste edo gehiago, esango nukenik. Ordozkezuen, beste adibide batzuk, ez? 7 urte hauetan, elkarrizketa mordoa egin dugu, pena da, lehengonen bat Madrila juntzan elkarrizketa bat iteatxekin, Real Madrideko jokalari bati, eta ez diute baimena eman jartzeko. Orduan, baina arreaino jun, pentsatze esperientzia, dena, eta zingo dugu ere bali, baina igual zaio, esperientzia ikasle horri ez dio inokenduko, eta hizkuntza eta egindun prestaketa hori ez dio inokenduko. Gero, beste idea batzuk web 2.0 erabiliz zer egin daiteken, adibidez, atxotitzak lantzeko, egiten ditugu horrelako komikiak, eta orduan beti azken bineta izan behar dauke atxotitza azaltzen duena. Orduan horrek bermatzen du, pixka bat ulertzen dezula izan beharren, atxotitza hau edo modu ez naturalean sartu beharrean, hori atxotitz bat ondo ulertu behar dezu esan naia komiki bat egin alizateko. Horrelako kontuak, ez da? Hemen daukezu nolako parea, eta ez dakiz zer. Gero, esaten nintzen betzela, gramatika adibidez, gramatikaren alorra oso askotan lantzen dugu, eta lantzen dugu beti, guk eginez, Euskaltzaindiaren arauak adibidez eman behar baditugu, guk sortzen ditugu araketak, baitgara, o baikara, edo izan ez gero, edo, badakizue, Euskaltzaindiaren arau mordo horiek lantzeko, eta orduan webgunea daukagu, guk azalpen guztiak ematen ditugu, laburtuta, Euskaltzaindiak ematen dituenak, eta gero gure ariketa guztiak hortxe daude edo zein gauzaiteko. Eta orduan zer egiten dugu horrekin? Batxi bigarren mailako ikaslek sortzen dituzte, baina gero, egarako prestatzen ari garen batxillergo lehenengo mailako ikaslek erabiltzen dituzte bigarren mailakok sortutakoak beraiek ikasteko. Batzuk sortutakok bestek erabili egiten dituzte. Eta gure sorpresarako, duela demora desente hasi izan jendea sartzen egite ariketak, eskatzen ariketa gehiago, edo eskerrak ematea, ariketak zeudelakor, baina ez bakarrik ja umen eta irakaslek eta hori, euskaltegietako jendeak asko erabiltzen du, edo Euskal Herritik kanpo, nola internetek ez dauken inungo mugarik, beste euskaletxeetatik eta horrela askotan deitu izan digute, hori esateko, erabiltzen dituztela gure materialak eta hori. Orduan hori ikaslentzak oso errekonozimendu importantea da, ez? Edo beraiek egindak ez artikuluak guk Creative Commons lizentziakin egiten dugu dena banatzen dugu, beste guztik erabili alizateko, edo berrerabili alizateko, edo aldatzeko, edo betzeko, edo nahi dana, eta orduan behin baino gehiagotan, ikaslen batek edo bestek idatzitako artikuluak, edo berrian azaldu dira, publikatuta, gu daukeun baimenagatik, edo beste toki batzuetan, ez? Eta orduan, imaginatu horrek ze suposatzen duen eantzako. Ordu azketzue adibide batzuk, sortzen ditugun, joatea merezi dut, ez dakizer, araua azalduta, eta gero aldamenean, hori lantzeko, bestelakoak, beste hauek, hitz elkartuak lantzeko, gero, ikusten da, askotan, gu jotzen dugu irakasleok, lanak egiten ditugunean, eta guain internet bidez egiten dugu askok eta askok lan, eta orduan egiten dana da, joan zaitezte eduki bila, baina eduki horiek ez balin badaude euskeraz, gure ikasleek zuek oso ondo dakizuen bezala, kontsumitzen dituzte inglesez, edo gaztelaniaz, edo hori. Adibidez, Wikipediara askotan jotzen dute, eta
lortzen dutena, eta ne honek uzten diet adibidez Euskal Jakintzan, badaukegu estekatzea artikulu baten gaztelaniazko Wikipedia, bai noski, ez bali badago lehenengo behiratu euskeraz dagoen, ez bali badago euskeraz, gaztelaniaz edo ez gehituko informazio hori gabe ez daulako euskeraz, edo ingelesez edo nahi dezuena. Orduan oso importantea da, pixka bat, Arantzak esan duen horren hildotik, guk geuk edo gure ikaslek, guk, bueno, enaiz aurratuko. Pixka bat, ze beste laste bali malaizia horrekin. Eta, orduan, adibidezela, beste inglesezko denak egin ditugun feeling da soiek abestiekin eta horrelako gauzak, baita ume txikiek lan dezaten hiztegia, landu dezaten, horrelakoak egiten ditugu, irakurlearen txokoa daukagu, idazleen liburuak irakurri, olako laburpena, badakizu olako gauzak, eta honek ematen duen plusa da, ematea daula, idazle ezberdinen liburuak elkarri eta horrela editorial ezberdinei baimena eskatuta, eta guk audioa grabatzen ditugu, eta hortxe ipintzen dugu, informazio osoa, audioa, eta gaina lehen gunen hau, etorri zitzaigun Madriletik edo hori praktika hon bezala izendatu dutela, ez? Hau, ez da gauza handie, da bakarrik grabatzea audioa eta jartzea, baina horrekin baita nahi asko gustatzen zaiten ahozkotasuna eta irakurketa ozena eta horrelako pixka galduta daun hori, ikasle helduekin egitea lortzen dut, horren baitan jartzen ditugu gero, hor audio ipuinak edo audio narrazio laburrak edo bai beraiek sortutakoak eta bai gure idazleek sortutakoak. Gero beste txoko badaukagu ega lantzeko, egako material guztiak digitalizatuta, horrelako atariko proba guztia jarrita, audio entzun, atariko probak, horrelako hiztegia lantzeko, aditza lantzeko ere, adibidez, eak egiten dituztenak, binaka aditza lantzeko ariketak, gero eak esplikatzen die bata bestei, denbora bestea, irakasle papera jokatzen dute, eta gero emaitza, denak ariketa horiek denak zuzenduta, hemen jartzen dira, denak, gure batxilergoko lehenengo mailakok egin ditzaten, edo edo nork egin ditzan. Gaurkoitza hori ere, egunero hitz bat, euskaraz, hor dago, azalpenekin, larun batetan abesti batekin, utxuneak betetzeko batekin, igandean bideo bat, azaldu zein dan hitza, eta, pixka grabatuta, horrelako kontuak, webquestak ere baditugu lanketa ezberdinak egiteko, ez da nahi, junintzaitu klikatuta. Laburtuz pixka bat olako gauzak egiten ditugu. Ez, artikuluak idatzi, gramatika, bestea, ahozkotasuna, literatura, ez noa gehiago aspertzea gauza hauekin, eta igual, bukatzearen edo bukatzeko pixka bat esango nuke, oso importante iruditzen zaitela nahi hemen, olako herri, lehengo astean izanun izugarrizko sortea, izan naiz Irlandan, eremu urriko hizkuntzen olako sare kantolatutako jardunaldi batzuetan, eta ikusten da toki guztietan arazo berdintxoekin dabiztela edukiekin, berdin, edukiak falta dira hizkuntza horretan, ez? Eta oso idea interesgarriak, baino gehienetan aplikatuta zeuden aisialdiak eta horrelako gauzetarako ideia pila bat egiten dira Europan beste hizkuntza txikiekin, ez, gutxituekin, eta idea politiak dira, baino ikusten da eskola barruan ez dela gauza handik egiten, eta nik bitarten esan nahi nizuena da, iruditzen zaidala, izugarrizko altxorra daukeula eskoletan, eta izugarrizko altxorra daukeula irakasleen artean. Zuek baino gehiago zuen gaiaz, segurona ez du ino jakingo, eta hori horrela da, eta horrez da besteik. Eta orduan, zuek egiten dezuen PowerPoint bat, igotzen balin bat zuen norbaitea, oso erabilgarria izango da, zuen mailan gai beren egiten aldindan beste norbaitentzako. Eta da PowerPoint bat, baina 50 PowerPoint igotzen balin baiteu, 50 izango die. Eta nik uste dut hau, guri ez zaigula beste remedioi geratzen. Seguri eman dizkigute ordenagailuk, baina ez dizkigute eman edukiak. Zueko ondo dakizuen bezala. Eta orduan, ne ustez, teilatutik hasi da etxea egiten, ze ordenagailuak erositen die dirukin, ez da ezer gehiago, baina irakasleok behar deu beste zerbait gehiago. Eta bi aukera dauzkegu beti bezala. Gehitu horren zai, edo guk ere parte hartu eta hasi pixka bat gure harriko eskorrak jartzen. Eta
Halare, ez da dena inerresa eta ez da behar da jakintza pixka, baina entusiasmo minimo batekin egin daiteke gauza asko gure eremu honetan. Eta pena dana da, adibidez, guazten ga, Euskal Herrian, Euskal Blogosferan, Euskal Internauten artean, badago oso komunitate txikia da, baina oso aktiboa da. Eta daude taldeak, librezale.org bezala, Wikipediari biltzen den jendea, denboa guztien etengabe ari dinenak beraien lana musutruk egiten, bestentzako. Eta egiten. Pena dana da guk askotan, denbora pasatzen degula programak, aplikazioak eta lehen esaten genduna, 20 balin badago, 20 erabil dezatela euskaraz, goazen euskaratzea, hoi dena gure gain erori da, ezta? Eta, jendeak aplikatzen ditu, baina zegertatzen da Web 2.0 munduen aplikazioa gaur daukezu bat, eta bihar daukezu beste bat. Osea, ez dizu ziurtatzen, mekanismo oso luzeak direnak edo administratiboak direnak ez du ziurtatzen horrekin ezer egingo deunik, zebeat euskaratzen daneako agian desfasatuta egongo da. Zamarrauke ez da hori importantena da mentalidade aldaketan erustez. Ez da aplikazioak euskaratzea edo gauzak egitea, askotan nahi galdetzen diate. Eta zer egin daiteke euskara sarean edatzeko? Nik uste den lehenengo gauza dela gogoa eukitzea. Hoi da lehenengo pausoa. Eta gero ja hasiko ditzeke. Nik gogoa balin badauket hasiko nahi zenteratzen nundik edo zer edo badagoen, ez? Baina nire PowerPoint bajatzeko sarean ez da gauza handirik behar. Eta bukatzeko orduan, nik uste dut hori pentsamoldea aldatu behar dela, hoi dela importantena, ze esaten izuen hori, hau da, guain dela, Jose Arantzabalek, ueziko nire lankideak, guain dela urte batzuk egintzun olako bat, ez? Tresna orokorrak garai hartan pentsatzen genuen, zer egingo deu? Aplikazioak itzuli egingo ditugu euskerara edo, jakin, guain horko eskuineko hietatik ia ez taula ez zer indarrean. Osea, saiakera bat eginda, 2 saiakera egin die, saiakera asko egin dira, baina ikusten da, YouTube hori ordezkatzea gure horrekin oso zaila dela. Guk agian erabili beharko dugu dauden plataformak, eta guk eman, eskaini, igo gure edukiak euskaraz. Esaten dizue, librezale, Wikipedia, horrelako ekimenak oso importanteak. Eta bukatzeko, Gandik esaten zuena, ez? Nei asko gustaren zait esaldi hau. Igual zaiola zuk zer egiten zuen, igual zuk egiten dezun oro oso txiki izango dela. Baina oso importantea dela egitea, eta nik uste dut euskararen kasuan ez daula besteik. Edo egiten dugu denon artean, edo ezin geha hor bizkat hor besten zaion, hori garbi ikusten denik. Eskerrik asko.